Bueno, gauza batzutan oso argi gelditu izan da beti aurreko kontseiluan, hau izendatuta dago orain udazkenean, ezta? Aurrekoan oso, bueno, aurrekoan eta aurrekoetan oso nabarmena zan blokeak nola zeuden eta pleno edo bilkura orokor bakoitzean nolako gai potoloak zeudenen beti zekiten, ezta? Hainbatek horrela bozkatu dute eta beste hainbatek bestera batekoa emango zutela bozka, ezta? Eta hori, bueno, tristea da, gogorra da, baina bueno, kuestia da nola egiten dan, ezta? Nola hautatzen dan organo hori zen eta bueno, hor egon dan eztabai da luzea, ez naiz hor sartuko. Hemen gertatzen dana da teoria batek diola epailetzak botere judizial, aginte judizialak behar duela demokraziarako lotura bat berez ez daukana, hain zuzen ere epaileok inorrek hautatzen ez dituelako, eta orduan hori aurkitu da zirrikitu horretatik anezta bagortek izan daitezela, herria soberanotasuna dagoen legegile horrek hauta ditzala organo honen kideak. Hori da gaurko sistema, baina egia da sistema hori zalantzan dagoela, teorikoki behintzat badaude hainbat ikerketa, hainbat hausnarketa batez ere, hori nolabait zalantzan jartzen duena. Baina beste sistema, omnisto bat egiten da, edo beste sistema izango litzateke epaileok aukeratzea, hori ere demokraziarekin horreke badauzka zaitasunak. Bera, sistema komplikatua da, eta beste gauza bada, naiz eta gortek hautatu nola egiten den hori. Eta ez da bakarrikan gehiengoaren kontua baizik, eta zer nolako, estatu batuetan adibidez, hango senatuk eta kargu asko hautatzen dituzte, baina horre egiten didean azalpenak, bakoitzak esplikatzen du zen egin behar duen, eta hemen oso desberdina da. Eta hemen, bagia zoritxarrez da, alderdikeriaz jokatzen dela, eta alderdik euren kuotak zuzen-zuzenean eranbaten dituztela baita ere organu honetara. Barkatu, hau hain egontzan lege organikoaren, aginte judizialen lege organikoaren berrikuntza oso potentea, Gallardonek eramandakoa, baina lehen dikan, 85eko legeak pasazuen konstituzio auzitegiaren filtroa, baina konstituzio auzitegiak, nahiz eta filtro hau, sistema onartu zuen, ohartu zuen baita ere, onartu eta ohartu zuen, hain zuzen ere oso arriskutsua zala eta alderdien tarta hori, banaketa hori, mesedez ez trasladatzeko sistematikoki aginte judizialaren organura baino, zoritxarrez, orain dikan ez zomen dute aurkitu sistemaren zera. Egozen kasutan, ikusiko dugu zein den erabakia idatzi zaztartu egin beharko duzu, eta gero zure erantzuna, ez? Bai, hartu. Erantzuna, eta erantzun bakarrik egin dezakezu, eta hemen eta kitxo, edo horren... Ebazpen guztiak dira errekurri garriak, eta ikusiko dugu. Ba, ikusiko dugu.